Jaun Andreok, pilota zaleok, egun ondizuela, zer mauzarete? Bilabonan gaituzue, amasa Bilabonako behar zana pilotaleku ederrean. Hemengo errebote plazaren ondoan, eta armailak erabat beterik izan ere. Santio txapelketa, Aikion Pebeten oroimenezko lehiaketaren 13. edizioa final handietara iritsia da. Sortamanoz ere efektua, gainean, aukera garbi-garbia, Ormabikoa ikusi egin du ordea, eta zabalean deja da, eta bigarrenean jodu pilota hori Ruiz de Infante. Saletxean eta ordezkaritza ere ez edozein moduzkoa, Eta iaian geratu dau oso zaila zen, sake hau oso zaila. Sokora. Eman dio galanta boleaz, ongi Ainoa. Haze tantoa jokatu du. Haze tantoa jokatu duen Laia Saltxametu. Bintzat, xeatu inditiztek. Eta bigarren puntua. Etxeberria Mari Ezkurrenaren zat, eta Zabalak ez dakipanik. Ze martxa duen edo... Beira. Ederra izan da! Eta merezi zuen barruan izatea. Zoragarria benetan kontraerasoan egindako Ormabiko. Asko atera ditu baina. Eta azken sakea izango du ondorengo hau. Izabarrak. Eraman egin du Mendizabalek, baina kanpoan izan da 22 eta 9. Mendiburu oso ongi, Saltxamendi protagonista nagusia eta gehiago izan ditu, Bion. Bai, gehiago izan dituk, hasieratik gainera, abantaila politia hartu ditek hasieratik, gero berturatu dituk urdinak 7 eta 4, baina markailoa baino alde handiagoa zegoan. Bai, betire erresago da jokatzea irabazten ari garela, eta nabaritu da ni hor oso sendo ibili naizela, eta Laiak tantoak kakitzen lortu dela. Galanta. Sortamanoa, Pentsetxearen hobea. Eta tanto, ongi Orbeña. Burua Sotamanoz eta asko sartzen ari da, azkenengo hori gozatu gabe, arrotu gabea izan da, eta pilotak berak zekarren abiadura baliatuz. Zortzi eta 10, egin gabeen bera dago, baina kolpezita ez da kamutara. Iristen den motila. Zeinen ongi oraingoan Beña eta Pentsetxea. Errematean ez du askorik asmatu orain arte, baina hau oso otorea izan da. Zazpiterrien jan. Asko osoan. Gantzua ederra. Eraman Pentsetxeak, hor da murua, eta lehenbizikoan jaso, haze tantoa egin duen eta min hartu aldu. Gerrialdean hartu du kolpea. Egitu hori zaten dira, nola nahasi duen, eta bukatu ere, bai.
Oso polita. Partiago tantori politena izan da. Beira, hor arrastan txapapera joan da eta bai, gerrian. Apesetxearen eskuinkala bizi-bizia. Jaso Arbizu, botez jarri da. Beina, Zabalera jokaldia. Eta oso behartuta tira dio kolpea. Altzotarrak 21 eta 12. Zabalean, arruan izan da, eraman buruak. Atzera Apesetxeak, buruz gehin pasa eta tanto. 22. Gorrientzat lehen erdian eutsi diete 11 eta 12 joan dira, baina gero 8 tanto segidan eginik hortxe hautsi ditek partida jo. Bai, nik uste berako gixo sartu diala partidun. Gu hotz izio, hasieran fallo tonto batzuk egintu, eta hortxe eginan, berak aurretikan bi tantora, minio ez ziun eskapatzen, eta azkenen zehatuga, sartuga partidun, eta bentaja txiki bat ateu, eta bentaja horrekin jango eta bira. Beno, honen bestez txapeldunen irudiarekin, gizasemeetako txapeldunen irudiarekin emango diogu gaurkoari bukaera. Jon Eskudero, adiskide, eskerrik asko gaur ere lanak errazteagatik eta berriz arte. Eskerrik asko Xabier eta hurrengora arte. Eta honen bestez gaurkoari amaiera emango diogu eskerrik asko pilotazaleok afizionatu mailako pilotarekin ere konektatzeagatik eta berekin bat egiteagatik eta plazer bauzue ostegunare arte izan ongi!